Kamioilari jubilatu batek baino kilometro gehiago egin ditu, baina korrika eta menditikan zehar. Gure gaurko gonbidatuak Urko Valdibielso du izena eta ultra korrikalaria da. Kaixo launak, eguerdion, eta Urko jauna ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Ondo, kozinateko prest? Prest, ondo, gaina gaur eguna ondila, bai Donostin, Azpeitin, eta Bastarraskotan. Ondo pasa, eta betikoa, ez pasa. Taldi berian, gozo salia laizi. Bueno, bai. Aldanean bai. Gaur ingo jau pastela, gazta pastela ingo jau, eta aldi berian gero batidotxo bat, jogurrak arri digue galdan mesetikan mundiala, eta gero fruituekin ingo jau lagungarri bat. Ados? Ados, perfecto. Adi lagunak saio bikaina atorretan. Bueno, launak eta Urko, garatuko jat nundik noa ebiliko gaituken hemengo osagai hau guztiekin, bale? Bueno, azteko eta behin ningo deu tarta gazta tarta esan deten bezala, baina izango da japoniarra. Japoneko tarta bat da, hola, flan bat bezala ematula, hola, inberri asko moitzean horietakoa, zeatik ningo ditugu zuringoak alde batetik arrotu azukriakin, eta beste osagai guztiak, bai, hemen dakau gazta krematua, gurina, limoizukua, irina, eta esnia ingo jau gorringoakin birrindu, nahaztu. Beste alde batetik ateatu dugun zuringoa, esan deten bezala, arrotuko ditugu azukriakin, gero nahaztuko ditugu, ingo ditugu moldetxo batian sartu, baino marian jarri, eta laberatu ingo dugu, bale? Eta izango gaurko plateran oinarria. Baina lagungarri bezala pare bat gauza ingo ditugu. Bat, ingo dugu, batidotxo bat, platanokin, azukriakin, vainillakin, esnia eta jogurra. Esan dizuten bezala, jogurrearra eta gero erreportaia ikusiko zuen nundikan iritsi dan. Eta gero, hoi laguntzeko, behizak, hor bertarare bai pusketatxo batzu sartuko ditugu matzanak. Eta matza ingo deuna da, txukun, asadak endu, pepitak endu, pusketetanin, 2-3 pusketetan, eta orduan batidon barruan sartuko ditugu pusketatzu topatzeko, bale? Eta gero, bestiakin, ingo jau, bai laranjak, atea gajok, atea garbi. Platanua mostu pusketetan. Eta gero baitare matza gehiago erabiliko ditugu, botatzeko bertara, eta ingo jau mejunje bat, hemen dakau, azukre mosko batua, dala azukre Virginia, dakau hemen vainilla nadarra, bai pepita gateako izkio, eta limoizukuakin. Horrekin ingo jau mejunje bat, frutu horiek, alinatzeko eta jateko la bixigarri goteko. Ados? Zuritu alde segula olakoik? Ez. Nik hau ikasi nun, behitu, egon nintzen praktiketan, Pedro Zubijanakin, hemen, Igeldon. Eta bertan itein nun egunero olakoa garbitu gero aragilei lagungarri bezala jartzeko. Eta oso berexia osoan. Ite genuen behitu, banaka. Asalak endu, aurrena, txukun. Pazientzia behardek, Bai. Zatik kanpeauta egotek, eta hola jun behaitu, txirriki txarrakak entzen, ingo deuna da, dana zuritu, eta bin zurituta dakau nian, erdibitu, pepitak topatu, pepitak atea, eta orduan lagako jau jaola, suabe, xamur, da goxo. Bai, gure jogurran batidon sartzeko eta bestiak alinatzeko, bale? Osak egola xejungo baiz, txukuntzen, eta gero hauek hemen organiko gotako izkio, bale? Perfecto. Bueno, hemen txika moldia, hemen organikon gainean, eta gero hemen sartuko duguna da, nasketa. Bueno, hor irekuntu, nahiko lan jarriet, eta ni beste alde batetik nasketa egiten hasiko nahu, bale? Zuriko gorringotatik atea, eta irabiatzen hasiko naiz. Perfecto. Bueno, kontatu dugu, zainba kilometro indituki korrika. Kontatu eta naskak. Ez dakit. Kontu alduta. Aurten asko. Eta aurren urtean gehiago. Eta talde... Goraka. Ez dakit, pasan urtean, ez dakit. Behatxireun, 1000 kilometro. 1000 kilometro, behatxireun. Bai. Baituk, Dana menditi gainea. Dana, bueno... Aldapa gora eta bera. Entrenamendu asko be iten dugu, asfaltotik. Vale. Bai. Desnibela ez dakizen bat izingo da.
Ez dut ikusi, lehengo urtekoa ez dut begitu, baina ez dakit zenbeti Eta datu horien nola jutea, iziteke emakotxean, erloju berezi bakak, erlojua dakak eta horkutek dana hartzen, ez da? Gero aplikazioa dauz datu guzti horiek ikusteko eta bai. Eta adibidez, bueno, hi mendi lasterkaria iz. Zer lasterketan mote daiteitu? Zenbat kilometroko lasterketak, zer desnivel mota, Luzeak. Luzeak. Nahiko luzeak. Nahiko luzeak, bai. Askotan bai, gauta egun. Bueno, nik egiten doda zena direz ultratrailak, ez da? Ultratrail deituko, vale. Ultratrail bat da maratoi distantziatik gora. Vale, 42 kilometrotik gora, bai edo bai. Dausen lasterketa guztiak. Gora, noaino iritsitzea gaitu. Ez da egit, eumilak, hemen ez da egit, Euskal Herrien nahiko... Eumilak zer dituk, ia 150 kilometro, ez da? 150. Bai. Hemen Euskal Herrien ba famatu, hemen dauen eumilak lasterketa, ez da? Eta inaldeko horrekon bat. Ez hainbeste ez. Oaingoz, ez da? Oaingoz. Buruen badekot, Bai, Igual urren gurtean, bai. Igual urren gurtean, zozer iten dugu. Eta zein dek adibidez nindituken ultratai heavyena o kaineruena, o ez tekin nola esan, gogorrena. Gogorrena pasaren urtean benazken. Eta, bueno, idein usen 112 kilometro. 112 kilometro, Bai, korrika. Eta hoi baki noiz azteke, baina ez dakit, noiz bukatzen. Oida. Zenba denboa honetan. Amazazpi ordu. Amazazpi ordu? Amazazpi ordu. Aia, amazazpi ordu nio nauken gauza bakarra iten de parrandan, parraian. Ez, urten ginen gaueko 12etan, eta heldu arrastiko 5etan. Eta gaua ze frontalak inda, Bai. Da nire asko guztetan jata, Bai, gaueko kontu hori bere sarmazekak, ez da? Bai, frontala gasoa, zure munduen, zu bakarrik... Bai, nahiko... Demora guztiak horrik haua? Gelditzea ize bai, batzutan lasaitu... Oinez behi bilibarzara, seganera, la Pirineotan oso teknikoa da hori dana guzti hori, orduen ezin zara egon korrikan denbora guztian. Ez, badao jabatoen bat hola iteituna dana korrikan gelditu gabe, Kilian batek adibidez. Kilian batek igual, bai. Kilian bat eta listo, eta hortxe utziko jau. Listo, ez da. Direz extraterrestra. Aladek. Bai. Bueno, eta adibidez, momentu gogorretan, ze horoitzapen dazka, ze horoitzapen etortze zaizkik adibidez momentu gogor bat, txekiatu, hankabolak igo, o igual lesioen bat, goziak, kakaguria, porque amaz azpi ordutan zema, oza, pasatzen zaizkik. Dana pasatzen zaizkik, ez da? Dana pasatzen da. Bai, ez dakit, nik, por ejemplo, itendo dana da, helburu txikiak ipini, ez da? Aztena, ez da dinot, venga, behingo dugu 20 kilometro, lehenengo abituamentora heldu. Lehenengo abituamentora heldu, zozer bazkaldu, zozer hartu, edan, eta venga, beste abituamenture. Daulan, objetibo txiki... Simeonek esaten bezala, partido, no? Partido. Pasito a pasito. Pasito, baina 20 kilometro. Hola. Eta gero askotan iten dozu, igual, aurrean gauzenok, igual, zauz, 3 edo 4 korrikalari, da igual berbaiteko aukera ikuiten dozu. Ondo tortzeko hori? Bueno, por lo menos bai, da zauz entretenido, ez da? Batzutan pentsatuko, kabezi xiltzeken alboan txeak. Batzutan beha batzutan dauz, postra dauz. Bai. Baina gehiago esan, ordu hainbeste orduan, hori, kompainia pixkat eta oso zeitzen, zertaz zitziteko hor karrera? Beste karrera batxuri buruz, bai. Bani joanaz, banikin godot, bastakize, esauten dut ez dakit no, Jon Barnoaz da, etorri, ez dakit. Ondo. Eta adibidez, esan diaun momentu horietatikan, irize puntu fuertekak, porque hor beti hotek ni hasieran tope azten hau, da gero igual pixka bera etortzen hau, o fondo ona segat eta bukaeran gora etortzen hau. Ni diesela, orduan bukaeran ondo iristea. Bai. Bukaeran beti ondo, akabetan doaz ondo karrera guztia. Baina inoiz eta gertatu adibidez 80 kilometro inda, ja bukatuek? Normalean no esaten duzu, hostia, ya está. Gaina horra abisatzen juteituk, ez da? 5 kilometro gatzen zaizkibit, azkenengoan pixkat... Bai, askotan be hori trampa da, kalteako. Pinten dauz 10 kilometro metarako, eta ez dire 10, dire 15, eta reinozu. Eta ire gorputatzako dituko gehi, Bai. Ondo. Bueno, eta momentu... politak izango ituan, ez da? Hor zin izan dituk adibidez momentu politenak adibidez. Por ejemplo, Benazkeko karrera horretan, 2. heldu nintzen. Jope. Orduen, heldu ara Benazkeko herri ere,
herri jendez beteta. Danak atzetik. Danak Batezik dira danak atzetik. Bai, eta hori momentu ezin zen pasada bat. Egon zan nire neska behor, nik ez etorri ziren hainbat lagun, eta ezin zen pasada batan. Negarriteko, negarrez altu nintzen. Bai, Negarrez altu nintzen. Azkeneko kilometro guzti negarrez, azkeneko 200 metroak izin zen pasada bat. Eta aurrena zitxean ikusiteuan, aurrean zitxean o galdu inuan? Galdu. Ni baino 20 minuto lehenago edo... Bai, Bai. Pues que amaz azpi ordu tardi korrika egon biharri pertsonale. Ozer gauza egiten? Loe komeni. Loiteko hainbeste demoa. Loiteko ordu asko dira, ezta? Amaz azpi ordu korrika. Bai, eta daneni, tripetatik txardo pasetan dozu, azkenean ez dozu jaten behar dozune. Bai, eta liseriketak eta histori danak inbertitu korrika guan bitartian, ez da? Claro. Eta bueno, eta horrein beste demora, guanian. Se jaten dut. Aurreko egunean se jaten, hasiko gaituko, nola prestatzeaiz, nola irizteaiz. Aurreko astean... Aste guztia, elikadura berezia egiten dut. Dieta potentea egiten dut urte guztien zehar, Da, gogorra da, Zauze, zure gauza jaten, zure lagune juergan, eta zuetxean zure... Arroza, petxuita, bestia... Eta azkeneko egunek, hidrato gehiago saltzean dozuz, ez da? Eta, gorputzan energia aukitzeko, ez da? Hidratua, esate buena beti makarroiak, eta ogi hona, eta arroza, eta... Beti integrala juteaiz jatea, o ez? Ez te komeni, fibra asko igual, ez da? Azkeneko egunean ez da komeni integrala izitea. Ez, Aurreko egunetan igual, baina justo azken aurreko egunean hobeto normala izitea, ze hori, fibra asko eta gero tripetatik ez dakizu zelan joango zaren. Eta bueno, hori aurreko eguneko elikadura. Egun bertan, goizian, esnatzeaiz, igual, behatzitan hasi berbaek, zeurutan esnatzeaiz. Pizka lehenua, o azenengo 5 minutuan? Ez que ez dakit, gozaldu inbar dozu... Lasai, ordu 2:30 lehenago, más o menos. Zeurutan aztea normalean lasterketa hauek? A ber, lasterketa luzeak normalean gauan azten dira. Igual gaueko 12etan edo gaueko 10etan. Egunez bukatzeko, ez da? Bai, eta orduen hori gorputza trastorna duta, ez da? Claro, ez egiten dozu egun guztien. Aparte, ez hau zurduri, eta, jakin behozu zer jan, nos jan, zer deskantza, igual deskantzaten dozu behar baino gehiago, edo, bai. Normalen hau, karra luzeo hauek iziten direz, hori, gauean azten direz, bai. Vale, eta gauean azte, esan deken bezala, bi ordu lehen nuego saltzen azte, izego saltzen den momentu hortan, egun hortan. Ogie mermeladagaz eta frutea, da listo. Zen momentu horretako... Arrautza eta irugia eta hola, ez, txorizoa eta hori hueltako utziko jo, bale. Hori hueltako, Eta hor nuen, nahi hartzen dek, ez neba baso bat ere, ez, kafetxo bat. Bai, kafetxo bat, bai, niri guztien eta kafe bat hartzea, ez, hori kafein puntu hori ondo, txuta pixate matik, ez da? Justo salidarako. Vale, eta hor duan, gero ateatzea, lasterketa azten dek, noiz iten dek gero aurrena bokatuak? Gorputzak eskatzeik enian, oia pizkat planeatuta dakak, Bai, erlojuan nik, por lo menos, erlojuan ipiten doaz alarmak, eta ez dakit, entrenadorak esaten didan momentuen, gel bat. Ez dakit, gero, 45 minutura, barrita bat, edo solidoren bat, platano pusketa bat, datilen bat. Datilek niri asko guztien, eta emoten dut, kaloria asko daukiez, eta, bueno, Eta gero ere bai, gauzak igual, zesateike, baina ire gorputzare guztu hartu bihardik, ez da? Claro, hori entrenau inbeda, bai. Claro, zehaziatek, bale, hau jan berdia, baina nazka mateziako ez zaite gustatzen, bola adite zaite gauan, igual lagundu berrian kalte hitik, ez da? Ez que ni ez doa sartzen behar habituamientoetan dauzen produktuak. Ez dezu hartzen. Ez, por si acaso. Ez dakizu zelan... Claro, nola kudeatu duen, o noiztik handa hon, edo... Hori. Bueno, eta orduan, kudeatzen juteaiz barritaz, Sólido, líquido, sólido, líquido. Claro, amazazki ordu eta gero... Baina ez dek berdina aurrenengo likido hori hartzekena, o 15 ordu eta gero hartzekena? Ez jatxu saltxan berdine. Ez dek zartzen igual, ez da? 12 ordu basoaz ja isotonikoa daten, azkenean zure gorputza dino esetxe. Eta zeiten dek asuntu, momentu horietan gorputzak goziakak, baina tripa itxitakak, eta nola kudeatzen dek hori? Burue, esan, etxon inbeagu, etxon, eta, bueno, ia zelan errekuperatzen dan
nik tripetatik ez dut zeukin arazo asko karreran, entzuten da asko, ze jende asko hori pasetan jako. Zarratzen da estomago eta... Eta aio, pelaio. Eta, bueno, karreran, retirada asko iziten dire, bai. Tripengatik. Bai. Eta adibidez, zerdek bai eraman berdekena, trampa pixat egitekena, baten esan igual goxokin baten, amaten dut. Goxokin ere, direz, onak, no? Gatzak. Gatzak, oide. Gatzak. Ez mariatzeko, eta gure gorputan asko biharri izateko. Kalangretarako direz. Eta gatzakin ze egiten de, gatza hola, amateko eskama moguan ez? Direz pastia batzuk. Bai? Zaldi jaita ematen zaiona bezala? Bardin. Bai, Da ordu terdiro, hori hartu behar dozuz komun reloj. Bai. Vale. Hori da oso importante. Sales minerales, esateran, mineralak azkenien, ez da? Magnesioa behona da. Bai. Eta magnesioa zerrekin harrapatzen dek magnesioa, nun hartzen dek? Erosten dozu zolango kapsulatan eta arras. Eta barroa. Bai, edo pastieten me badau, Vale. Esateu kontu zildi berdara, Gaur egune bai tripetatikan, da esateu kirolarik eta askotan pasaiten gehala, eta gero hemengo histori txarrak etorri alduela, ez da? Nik ez da azukin, baina bai. Ondo. Eta nahi betek esan zizan goxokina esan dia, zeatik hanbat esan zizan, nik juten aukenian, eta nahi gustatzen zizan goxokiak Coca-Cola forma kaena, eta horietako pare bat Coca-Cola gatixi, eta bintzat alaitu burua, ez da? Bai. Nik lagun betekot... Omar Rubiko, biatzako, ez da gustatzen zaizun. Horregaz doala, karreretan, beti sartzen doz motxilan, holango Coca-Cola txu. Coca-Cola txua, pika-pikakin o pika-pikakin gabe? Pika-pikakin, vale. Bueno, ikusi dezu hemen nazketan nola prestatu eten, gurina, biguna zehon, da horregatik bota eta nastu ez barilakin, Bestela gogorra limada, ez da nastutzen. Zehon pomada. Vale, eta hemen ingo deuna daia, osagai guztik dazkau bertan, laberatuko deu, eta hau egon behar du. 165 gradutan, 25 minutu. Eta gero ingo jau, labia itxaldu, eta beste ordu erdi utzi labian, vale? Bueno, badijua, labera, sartuko barruan, eta urko, bitartean jungo dituk erreportai bat ikustea. Ondo. Erreportaia esan diaten bezala, gaur erabilko jaun jogurra, galdamesetik etorriek, eta diek murrieta baserria, eta ikusiko zu eze beida eskain, eta zema gauza iteituen bertan. Oazen area. Kaixo, Joseba, eguerdion, Itziar eta Elizabet gara, eta gaur murrieta baserrian zaude, Galdamesen. Gaur gure produktuak ezagutzera etorri zara. Nahi dituzu ezagutu? Murrieta baserriaren ibilbidea, 83an hasi zen, nire aitetek pentsatu zuen behiekin lan egitea aukera oso ona zela, orduan Murrietako auzoan hasi ziren, horregatik Murrieta baserriak izeno hau dauka, eta hasi ziren 7-8 behirekin. Eta pizkanaka, gero eta behi gehiago izan ditugu. Momentu honetan, osabak eramaten du baserria, Itziren laguntzarekin, eta gutxi gora bera 180 behi ditugu. Gure baserrian ditugun behiak frisoi arrasakoak dira, berez esnea ematen duten behiak, eta beraien egunerakotasuna normalean izaten da korta barruan egotean. Beraiek dituzten egokitasunak korta barruan, kau konfort esaten zaiona, dira oheak izatea, janaria egun osoan zehar izatea, ura edateko toki desberdinak izatea, eta horri esker gure behiak egoki daude gure korta barruan. Horrez gain ere, behiak jeisteko robota daukagu, orduan beraiek voluntario moduan joan daitezke bertara eta esnea eman. Joaten dira egunean 3 edo 4. Gure baserrian ekoizten ditugun produktuak gaur egun jogurt krematsuak dira eta baita esne pasteurizatua bebai. Baina etorkizunean ere izozkiak prestatuko ditugu. Orain dela gutxi, Tolosako esneki azokan gure jogurt krematsu naturala aurkeztu genuen eta bigarren saria lortu genuen. Eta horrek guretzako prestigio handia eman dugu. Eta horrez gain aurretik beste sari txikitxo bat lortu genuen hemen Galdamesen gaztaina txaporeko jogurta. Eta horrek ere bigarren saria lortu zuen Galdameseko azokan. Oso denbora gutxi daramagu jogurtak egiten, aurreko udan hasi ginen eta horrek asko posten gaitu denbora gutxian hori lortu dugulako.
Gure historia apurtxu bat ezagutu eta gero, orain gure lantegira pasatuko gara. Bertan gure jogurta nola egiten dugun ezagutzera. Bueno, lantegian gaude, hemen Itzirekin, nire izeko, eta hemen barruan 100 litro esne ditugu eta pasteurizatuko ditugu, gero hartzigarriak botatzeko. Orain nahazten dugu eta egongo da nahazten, eta orain izten dugunean buelta batzuk emango ditu eta jogurta izango dugu prest, gero sartzeko inkubagailuan. Murrieta baserrian esnea ekoizteaz gain eta jogurtak egiteaz gain bizita gidatuak ere egiten ditugu. Horrekin lortu nahi duguna da, hirietan edo hemendik urrun bizi diren pertsonei hemengo bizimodua aurkeztea. Urrengo egunean hemen daukagu gure jogurt naturala eta gaurkoan gure marrubizko jogurt krematzua nola egiten dugun aurkeztuko dizuegu. Daukagu jogurt naturala, osagarri garrantzitsuena, marrubizko marmelada eta azukrea. Marrubizko jogurta prestatzeko, azukrea eta marmelada bota behar ditugu jogurtaren gainean eta behin barruan daudenean nahaztu behar ditugu jogurt krematzu hori prestatzeko. Artisau produktu bat denez, eskuz lantzen dugu beti. Gure behiek egunero bakoitzak gutxi gora bera 40 litro esne ekoizten ditu, horrek esan nahi du gure baserrian gutxi gora bera 3.000 litroko ekoizpena daukagula, eta guk egiten ditugun produktu guztiak gure behiek emandako esne horrekin ekoizten ditugu. Gure produktuak ere jasangarriak dira. Hemen erabiltzen dugun argi guztia eguzki panelekin ekartzen dugu, eta horrez gain gure jogurta ontzietan sartzean ontzi horiek kristalezkoak dira, itzultzeko ontziak dira. Horrek esan nahi du jendeak jogurtak erosten dituenean, gero ontzia berriro ekarri alduela gure baserrira eta guk horiek berrerabili. Beno, Joseba, agur esateko momentua heldu da, baina aurretik hemen Murrieta baserrian ekoizten ditugun produktuak aurkeztuko dizkizut. Badaukagu esne pasteurizatua, edateko jogurta eta gure 6 zaporeko jogurtak. Lehenengoa jogurt naturala, beste guztien oinarria. Azukreduna, marrubizkoa, basafrutuzkoa, mandarinazkoa eta gaztainazkoak. Eskerrik asko hori egoteagatik eta hemen egongo gara zu itxaroteko. Agur! Hau paitziar, Elizabeth eta family, ze proiektu txukuna, Eta guen gaina helatua datoztela, aber helatuekin zuek etortze esaten honean erekin kosinatzea. Ni hemen egongo naizta. Hementxe hartukoet zuek utzitako jogur naturala gure gaurko batido prestatzeko, eta beste jogurak atzien lagoitut. Mezu eta guzti, ze gauza polita, hola guztet zainei, erreportaieko egoneak gauza bidaltzia, erabiltzeko guk eta goxatzeko talde guztik. Hementxe, haupa Joseba eta ekipo guztiak. Eta hemen jartzen du, gaztainan jogurrak ze ilusio indioen, galdanmeseko menditan, gaztaina asko omentzeon, eta jogur hori itia eta jendia goxatu araztia, beha dintzako goxatu, eta gero mandarina nahi bai, Hori, bai. Eta gero detalle bat jartzeu horre bai, gutunan, zartzeu, adibidez, marrubiduna edo mandarinanak, ateratzen badeu, eta ez badeu igual 4 o 2 gradutan hain hotzak hartzen, zuzenian otgailutikan, pixkat usten badeu beratzen, ja, 10, 12, ardonak bezala, hola ja zaporek eta hobeto hartzen diala. Detalle ona. Bueno, bezarka da hondi bat, esan dakua, elauak eta eskazunean, honea etorri kosinatzea. Elauakin, Bueno, Urko, gurean jarraituko jau, hemen gitxatik, txirrik itxarraka, matza zuritu eta zuritu, eta aldi berian itzen inberdiu, vale? Baldakazu, bueno, badakit, arantza txikia badakazula hor segaman parte hartu nahi zula eta dorsal hori lortu bihar dela eta oso zaila izatek ez da. Bai, oso zaila. Sorteoan sartu behar zara, ez da egite zenbait pertsona gauzen sorteorako, ez da egite 15.000 pertsona, ez da egite, eta dauz 200 edo 300 dorsal. Oso zaila egorun ez da. Eta alda lortu adibidez zerbait iten, edo arrakastaen bat, nun baiten txapelduna izan ez gero lortu alde zuzanera. Izena badeko zu... Ni arginano adibidez alko nun igual bai, markaren batekin nitxe egiten baduzu, igual... Sponsorren batekin bertan parte hartzeuna eta hori, no? Ze jende asko, sponsorrak eta hartzen hori. Eta segama oizkorri, eski oidek, ez tekit izango nien Champions bezala, edo munduko txapel, oso berezia korrikalarientzako, ez da? Ganera, zelango ambiente dagoen.
pues, imagina ikusten dire, zara pasada bat. Han korrika eske Ikustea bizitzan... puntzea, behin oben, ikustea bertara. Ez nazioan. Beste atzetik angorrik ateatzen Ez zea. que, claro, pena emoteko, esan dut, Ja, ja. enoa. Itxiteko paretako ganakaz, zebez. Eta hori esaten zuen, bueno, Kilian beti jute, esaten bere neskala una gaina behitan topatu zula, o bada histori bat ez da? Hori, bai. Nivela kristona. Nivela kristona. Bai. Mundutik eta datoz, onenak, ona. Ezta? Bai. Eta adibidez, mundu mailan esango genuen hori ere bai, adibidez, guretzako bertakoa dalako igual horako hori hartzuna daka, baina adibidez, Ingalaterrako batentzako edo Australiar batentzako ere bai, hain potente da, Bai, mundutik, leku guztietik dator jendea, ona. Bai. Da, famosoa, dau sartute serie, marka batek egiten dauzen serie mundial batxutan. Osa, datuak balio dute hor parte hartzeko eta hori rankinan igotzeko, ez da? Claro. Vale. Eta adibidez, arantza arantzan bat gehiago dakazu, nuna ezu hartu parte o... Bueno, bai, ez da, gu horan ultratrailetan sartute gauzenok, beti daukagu Mont Blanceko ultratraila, eta, hori da, ultratrail mundue brutala. Eta hor bai dauzela, mundu guztiko korrikalariak, japonesak, australianoak, Nueva Zelandakoak, baneri. Eta adibidez, hor hartu dezu parte, hona dezu hartu, horre bai hain zaila da dorzala lortzia, edo... Zaila da lortu behar dozuz puntuek, urtean zehar. Zukien behar dozuz karrerak, postu honak eukin, eta puntuek lortu. Eta segun eta zenbait puntu dekozun, elite bazara, badeko zu dorsala. Igual top 40, orduan ja sartu itezea oso hola, eta? Hori da. Eta, por ejemplo, nik aurten gure, aurten edo... Arrankinan nunao, balda arrankin bat hor, zenbagarren postuan zaude zu adibidez? Ni, naz, bitu, oingurtean joango naz bieiara, ultratrail batiten, ez da? Bai. Eta dortxal hartzerako momentuen, elite nazela konturatu nintzen. Puntuek eta pasan urtean egindako karrere, pasan urtean eta aurrekoetan be, eukindako puntuazioekin, elitea nago, ona. Hor, karrera oterako dorsala badekot. Vale. Orduen, bota honea pepita, bota. Lehenengo 10 artean sartzean banaz, txamuniza jamako gara, urren gurtean. Urren gurtean ez, urren gurtean edo urrengoan, gordetxan dozu... Eta txamunizen hor zeo zein eskio, geho segama sartzeko ere bai aukera dakazu? Hori beste liga ba? Beste liga. Diferentea da, baina, oso egiten badozu txamunizen... Ja, nahikoa. Bueno, kendu ja taulanak, zeatik ni jungo nahu matzak iten, jogurra birrinduko jo, eta hilagundu berdek hemen, inten bituzak. Sekulate aldizkiok pepitak bai gila batei, bai. Zabaldin behar da. Zabaldu eta ona. Berta bota, limoizukua botakoek, mentabelarrak txiki goitu perezila bezala, eta gehorrekin asketa tingo jau, gio ja enfrutu botatzeko gainetik, bale? Ondo. Hori ire kontu, bale. Ikusi jate, abila izela labanakin, ondo ibilia izela matzak zuritzen da gana. Bai, guztetan jata. Bai, lana emantzio, baina hortzi izan buru belarri, itzein dain. Ondo, gustatzen zaizu kalden ibiltzea, ez da? Asko. Ze gauza prestatzitu, zein ditu gire errezeta horiek arrakastatxuak? Ez da git, danerik, ez da? Bai betiko gauzak eta bai gauza barriek edo holan apurtxu bete diferentea direzenak, ez da? Bai, osagai berezikin edo horrengo osagai egin, ez da? Eta adibidez, betiko plater horietan zeatetzai zaik ondo, babarrunak egititu geharrak, edo saldaguna... Hori da hor dekote arantxa bat, ez jata urtetan hainbeste... Zeatikan? Ez dakit ba, indoaz lau edo bos bider, bai, ez naz... Aztio, kerrema ondo batea, kerrema hori, Marmitakoa oso ondo. Vale, nola iten degite marmitakoa, a ver. Txorixerua bai jo bai, ez da? Txorixerua bai. Ondo, ze gehiago botatze jo, a ver. Kinpui asko. Tipula hori, bai, hori oso gozua gelditzeko. Egaluze ona. Egaluzia, vale. Eta hori, patatak. Kinpuia morea. Vale. Patatak. Eta, bueno, salda goxo bat, ez da?
egaluzean zerakaz. Ona. Arrantzak Egia esan marmitako hon bat, gauza erra, Jo. Buah. Patata ondo egosita da holnian, txorixirokin saltza gana ondo inda. Regaz nahiko, bai. Ezin, Eta adibidez, geho, etxekiat, arraiak, iteitu parrillan, labian, Laban guztetan jataz, bai. Oso ikan, da gero refrito bota, eta tanetikan, Hori, perfecto. Vale, gindilla pixat? Pizkat. Niri bai, etxean deko danari ezako guztetan asko, baina bueno. Beti, baina bueno, bai. Bueno, borroka pixkatekin behar dale bai, hori ondo etortzea. Bai. Bueno, nik usten dut hauek bukatu ditutela gutxi gora bera, ingoitu pusketatxo batzuk prestatu gero, bai, batzuk area botatzeko eta bestiak bestea, eta bagiztaz, txerri txarga, Zelako usaina, Bai, gainea hoi betin behar da, betu, aragila ateatze zio, erabiltzea aragila gaur hoiteko, baina bihar hau nekin abazu krema pastelera batin, edo, hau bota. Batzutan hasta 2 eta 3 aldiz. Osa, leheno garai baten urdaia espikoan hanka ibiltze guan bezala, etxetik etxea, saldan egiteko. Haue bai, behin itezu krema pastelera bat, ateatzezu, lehortzen ustezu, hortik bi egunea, hombre, gugiten daulanean egunero ibiltzen nahi galako. Etzakutzi horretxean hau hartzen hor, bila bete eta hau eta guzti zartu. Baina, zapore, mantentzeu. Ordun, gero inalda, birrindu, azukriakin batea, teitezu azukrea bainilatua. Eta gero hori erabiltzen duzu, helatu batei botatzeko, edo deozen botatzeko. Baina, betikua, basuran gutxi da patrikan gehiago. Berrera limerdia gauza. Bai. Oin limoiak aziko gara? Irikitzat 2 limoiak, berta bota, azukre moskobatuare bai, hau, behitu zeu zaidakan. Erregaliza, hola, torrefaktua baudek, purua, dek azukre naturala. Hemendikan geho refinatzet du, eta ateratzen azure. Izango zen azukre integrala. Eta honen da za, propiedade guzti, baina baitu bedore bateu bizikan da hola. Moitu duzela eta ikustek, Hori, xamurra dolako, baina usaila daka oso berezia. Horregatik ez da asko erabiltzen hori, zeatikan hori erabilizkio azua dimezitezu elatua bainillana esan dugun bezala, o jogurra marrubina botatze jozu hau, eta zapaldu iteitu zapore guztik, hain potente da, baina gauza batuntako aproposa. Hori hartu, berta bota, eta bitartian jungo gara Durangoko gozotegi batea, eta ikusiko zuen, indigue Durangoko txapelak. Guazen bertara. Haupa guztioi, hemen gauz berriro Durangoko gozotegiren, Karmelen lespenaz, eta aurrekoen pasta batzuk erakutsi nuntzu esan, oinguen beste gozo barri bat. Eta usteot, asko gustoko jatzuela. Guazen barrure! Gozatu, orain dela bete ditugu gure 10. urteurrena, gure arlue 10 gozuek. Eta gozo arluen, egin dugu danetik, egin dugu pastak, Lurgarana, 2020 urtien irabazi gendun Euskadiko pastarik oberena. Pastelak, handize, txikizek, tartak, danapeti personalizaute, denporaldiko gauzak, erregen erroskuek, sanblasak, urtearo bakoitzeko bere gozue egin ditugu. Eta, beti saiatzen gara bebai, barriztatzen eta bertxino barrizek egin gozuei, ezta? Gaur hemen ditugu erakusteko gure Durangoko txapelak. Txapel baltzak eta txapel gorrizek. Eta orduan, nahi baduzue, guazen obradorera. Da hemen daukagu Ane da gure txefa, eta gozo guztien diseinatzailea. Eta kaso honetan, Durangoko txapelak egiteko, hemen ditugu osagaiak. Lehenengo eta behin daukagu bizkotxua, ikusten duzu txokolate dela, baina dauka berezitasun bat, eta egiten dela esne garrastuarekin. Eta gero, horren gainean aukeratuko dugu zerripini, ero frambuesako mermelada, edo bestela ganaxa. Ganaxa ere etxian egin dago txokolata onarekin eta esne gai onarekin. Eta gero, txapel gorrize bada, izango da frambuesarekin, eta jarriko diogu perla gorritxoa, eta txapel beltz bada, jartzen diogu txokolate apurtxoek. Berez, nahi gendun bilau, zerbait ezaugarrize Durangokoa. Eta, Anek asmatu zuenean gozoa hau, esan gendun, honek txapel itxura dakate. Txapelak esango diogu, da hortik atera Durangoko txapelak.
Egia esan, hemen oso tradizionala gara, baina egia ez da ere gaur egun gozo arloan pauso handiak egin direla eta berrikuntza handia dudela teknika barriak, eta horretan beti saiatzen gara, beti gaude hoxe investigatzen eta gauza barriak atatzen, eta bueno, da jente erakusten baduela gozo goxoak, tradizionalak izan barik ere, oso interesgarria direla, eta bueno, ikasi behar dugula, aho zapaia, pizkat ez da aizten, ez? Tira, eta ditugu labatik eta otzitzen utzi duguz, eta orain jarriko diogu bakotxe bereizteko zeinen txapel gorri eta zeinen txapel beltz. Frambuesakin batzuk eta beste batzukin txokolatezko ganaxekin. Gu daukagun berezitasun bat da tartak egiten ditugula enkarguz. Eta egiten ditugu bakotxa nahi dabe moduan, jarri aldiogu izena, irudi bat, personalizatzen ditugu aldan beste. Bueno, baina listo dakagu, orain bustiko ditugu txokolatetan, epaingarria jarriko diogu, eta gero, utziko ditugu otzitzen, txokolateak kuskurtu ditu. Tire, hemen ditugu txapel gorrizek eta txapel beltzak. Eta, bueno, nahi duzunean, etorri Durangora, gure gozotegira, gozotegire, eta dastatu. Hurrengora arte! Agur, eskerrik asko! Aupa Carmele eta Ane, ze txapela, ze itxura, Bai. Txapela buruan da hili munduan, Marrubin hartuko nien, nik marrubin hartuko nien. Txokolatiena o marrubina? Txokolatiena. Txokolatiena, vale. Bueno, bat eta bat, osondo. Bueno, nik txokolatiena gero bai. Bueno, mila esker, ze itxura eta bezarka da hondi bat, gozo gile guztiei. Ondo izan, eta ondo pasa. Bueno, guriakin jarraituko dugu. Hemen txein behar deuna. Baitu, hemen falta zaigun bagarra da. Jarri dugu baindilan semilitak, jarritugu mosko batu azukria, limoizukua, bota berrezu hau pikatuta, bale? Eta gero ingozuna da hemen, baitu, sekulate aldiozu hemen laranja batei gajo guztik. Baitu, bat ingoiat. Inberdek goitik amostu. Geo beitikan. Gero ingoen berdek azar guztik atea. Baitu, olaite jau. Olaxe. Vale. A ber, dana ingoiat, Vuelta guztin. Eta gero gajo bat ateako jat, eta gainuntziko ateako ditugu, bale? Ite jauna gajo guztik atea, eta nola gaur fin ibiliko dituken, eta gozua nahi diaunin, da hauian fin-fina izatia, ingoekena ikuste dituken menola dakan, marra bat, eta beste marra, gajuak, ez da, esateana. Bale, hori ingoekena, marra ontatiko lain, bestetik horrela xeatea, eta hemen ateako zeikena dek bakarrikan, garbi ja, horrela xe. Bale? Hola danak ingoituk, eta, nabe, zukua, pixka bota jok. Bale, zuko pixka tateako zaik. Eta, ingoekena dek gero horiek, behitu, emango jatemen ontzitxo bat, eta beta botako ditu gajito guztiek, bale? Eta gero ingokena platanuare bai laukitxotan da berta bota. Bale? Eta nik jungo nau batiduakin. Eta hemen ere bai, bituzak, esan deun bezala, erdiak honeako zian, eta beste erdiak niretzako. Bale, batidu iteko. Bueno, ekin ingozio. Bale, batidu iteko, esan deun bezala, jogurra, naturala, azukria bainia esnia, eta ingo deuna da behitu. Hemen botako ditu tiladanak, eta lagako ditut hauek, hemen txe, pusketatxo batzuk iteko, batidon barruan pusketatxo batzuk topatzeko, bale? Eta platanokin ingoet berdina. Ingoet, ia platano guztia barroa bota birrintzeko, pusketa bat utzikoet laukitxo batzuk botatzeko bertara, bale? Topatzeko topin batzuk esateana. Bueno, eta entrenatzeko garaian, nondik entrenatzek? Ikadibes lehen esan dezu, bai, asfalto pixkatite zula, ez da? Bueno, probatu nahi diatola, Baina, asfaltoa, abiadura lantzeko. Abiadura lantzeko? Ba, erabiltzen da. Baina menditik... Menditik korrika? Korrika. Eta bizikleta, resistentzia lantzeko beste gauzatzuk dituzu? Bizikleta bai. Bizikleta, zera, errepides, Errepidetik. Bai. Ze menditik bildurre moten dozte. Bizikletan, errepidetik bildurra matik, ez da? Ez, menditik. Zeatikan? Ez dakit, erorketan entzako? Bai, eukindu da erorketak. Bai, eukin hauen baten... Ez dakit lasai geizten. Ez. Korrikan bez, Korrikan ere, ez. Hori da nire punturik eta honena hori da. Bai, eta jaiztena ez naizko, jaiztena zela... Korrika bizilan. Bai. Ona. Eta adibidez, eta errepidien ez ematen bizikletan bildurra? Autoak eta kamionak eta historik eta... Ukin bar dozu kontuz, baina... Azkenean, zuk zure gauzara basoa, ez baduzu ziten gauza raroak,
Lokoa badauz, Claro. Baina, bueno. Bai, beti buru belarri, eta atentuz, eta txoke jakin gabe, ezta? Hori. Ondo. Bueno, egin behar deuna, ni banitxak, aurreaka honekin. Hori be bai? Nahikoa batekin, venga, bat intza eta platano bate bai. Zuritu, berta bota, eta ingo deuna da, betu hau, ni hemen pepita jarritut, barroa botako ditut, eta azukre ere bai botako jot. Nola, azukre gabeko jogurra zan, azukre pixka botako jo. Vale, eta egin behar detena da, birrindu eta gero pusketa bota. Eta esnia ere bai, gero pixkat edateko jarriko dugu fin-fina, orduan esne pixka botako jot. Nahikoa, gehiago berbagu gehiago, botako jo gehiago. Eta orduan, kutesea, kostaldea, o ondartzaldea, o gehiago Pirineo talino esan dezun bezala, edo... Pirineo. Niri Pirineoak asko guztien daia, eta urtero beti bizpairu viaje egiten dugu Pirineotara. Hemen be badeko guzlekuek entrenetako, Ni hain, por ejemplo, Zornotzan bizina zela, Urkiolatik eta Aramotz mendilerrotik eta asko biltzen naz, eta, bueno, beti be badeko guzlekoak non entrenatu, bai. Egia esan, bai. Eta adibidez, hor notatzea entrenatzeko garaien adibidez, alturan entrenatu, o itxasuan alturan entrenatu, ondo tortzea, ez da? Piskat alturetan jun, o Pirineo aldea, eta... Hombre, antxauze 3 egun entrenetan, eta zato zona beste puntu bateaz. Bai, energia hartzen da. Egirten da, bai. Ondo. Bueno, eta hau, pentsatzen jatez degela ire ogibidia, ez da? Ke ba. Ez? Zerta dedikatzea, izindek ire ogibidia? Ni ingeniero naz. Ingenerua iz. Bai. Eta, bueno... Zerrena, ingenieritza arlo asko zedek, eta... Industriala. Bai, planifikazio mundu, bueno... Enpresa hundien batien hola iten dezulana, edo... Bai, eta planifikazio munduen nagus hartute, produzioan, eta, bueno, da guzture. Eta zertako itizu, ez dakit automozioako, edo eolikotako, edo egazkinetako piezak iten dugu. Motoren, bueno, egazkinen motorentzako piezak egiten dugu. Bai. Eta material berezik eta hola erabiltzen dira hor? Bai. Bai. Da, materialak, eta prozesu barriek, eta templatuak eta bestiak eta jolako histori potentiak, Potente. Eta dana mekanizatua da, piezak iteko garaian da hori? Bai, mekanizatu, bueno, oin beha zigara fabrikazio aditiboagaz. Fabrikazio aditiboa, zer hori? Bida impresora 3D bat. Bai. Imaginatu impresora 3D bat, baina metalesko piezak iteko erabiltzen dena. Osa, oin urrengo urteetako egazkinak, eukingo dauriez impresora 3D batega zindako piezak. Benetan, Bai. Berezi. Bai. Ona. Eta hor urko neskua, Hori. Ona. Orduan egotezea taierra baino, gehien bat ordenagailuan pentsatzen dut, ezta? Bueno, bai, taierrara be asko bajatuten naz, Claro, planifikazio, produzio munduen, egon batzara, bai. Ondo. Bueno, hemen, batido txuak, listo azkau. Beitu ez zerrez eta erresa, simple eta goxua. Eta horre bai, ingo ekena de, beitu zakau, organikoa gota, pixka txukundu. Eta ingo ekena, hau irabiatu hola, goiara batekin. Eta naztu dena. Vale. Igual dena berren, bota jo erdila edola, vale? Nola naranja erdila erabili duen, eta ere bai platano pusketa bat. Eta guen, aber segertatzean hemen. Inbiarretena da iriki pastela, hau beti momentu kritikoa izatea. Intza eguna da asko arrotu. Arrotu da goraino, eta edo pixka jetxi inda. Normala izatea, Hori bai, komeni da, gehiagi ez arrotzia eta gehiagi ez jaiztia. Gehiagi arrotzen bada, gehiago jaiztia, baina behitu. Oi, ama, ze gauza xamurra. Oh, listo. Hau, listo. Raziotxo bat ateako, Eta, a ber, ingo deuna da. Hau hemen, eta hau hemen. Gero, ontzi txiki baten, ingo jakenaek, hoi naztu, bueno, oso jarriko alde hori. Igual, ez da gitzu esan, Bai, oso jarriko jau. Venga, hola xe. Venga, eta hori naztu eta hemen jarri, vale? Eta nik hemen pastela pusketa gaine jarriko jat. Banitxeak. Bitu ze gauza xamurra, ikuste alde zue. Esponja bat emate honek. Earra, gauzat esango izuet. Nere anaia eneko, anaizarrena, pastela hoiten amorratua da. Eta etxian kristonak iteitu. Olakuak, bitu ze gauza. Earra indigo gaurkoan bai. Raziotxo bi jarriko izkia, nola bi edalontzi dakaun, bat, eta bi razio. Mentxe, Joseba? Hortxe parian jarri. Horrela, xe. Beitu lagunak, beitu ze gauza xamurra indiuni.
Earra indiuna. Bueno, hau, onditxo gehatuek, baina, bueno, ni usteat sartuko jala, horrelaxe. Bitu zego sari erra. Eldu. Pastela gaztana, fruta galinatuak, eta batido mundiala. Urko, azteko eta behin, eskerrik asko etortzeatik. Zuri. Jarraitu korrika. Ondo pasa, ez pasa, lasai ibili, Lasai, Minik hartu gabe, xobe, eta segaman nahi dila bikozi. A ver. Juten baiz, abixatu areak mogaitutanak. Venga, perfecto. Vale, eskerrik Bueno, asko. lagunak, ondo Venga, pasa. agur. Biararte.